Bueno, arratsaldeon, Jokin. Arratsaldeon, Ubane. Ja, dana gertu daukozue domekarako? Ba, bueno, hortan gabiz, Ubane. Ba, azkenian gauza honek gure denbora librean itxe itxugu, ozak aprobetxau atzaldiak eta azken ikutsuak emoten probiari. Vale, izen emate kontuak zela doiaz? Ba, horrek bere pausua daka, ba, juntzan urtean azkenian ez bot geizki goratzen hogeta mapiku pertsona, parte hartu zeben Urban Trail Luzian, 11 kilometroko lasterketan, eta azkenian 100 pertsona bildu zian andain herriko jandako, oza, que aurten ikusiko, haber, segiro itxen dozkun, ze jendiak ze animo dakan, eta, da, bueno, gu behintzak geurien go. Noiz izango zarete ja zubi nagusi izan jendia hartzeko gertu? Ba, printzipioz goizeko 8:00 aurrera preste egongo gara igande goizontan, ba, jendiak izen emotia nahi badau azken orduko izen emate horreri, ba, arrera itzeko, eta gero izen ematia jasotziaz gain itzen dugun beste gauza bat da, ba, juntzan urtia moduan parte hartzaile guztiek dorsal berrera bilgarri bat erabiliko da bezenez, ba, lasterketia baino ordu erdi bat lehen hau, andain herriko ja baino ordu erdi bat lehen hau be, ba, horre ongo gara prez, ba, jendia urbildu ahala, ba, bakoitzari dago kixon zenbakixa emoteko. Vale, ordu erdi lehena esan dozu, bai, ba, astixakin, imperdibliak eta bakizu kosteitzen diala jartzia batzutan, oza. Bai, ordutegi sei buruz nahi notxun galdetu, bai, zuzen be, bai, horren arira, 9:00 abiatuko dira lasterketa luzekuak. Hori da, korrika eta txipakin 9:00 abiatuko dira, eta andain harrikoia, ba, 11 puntuan, ba, martxan ukiko. Vale, lasterketa luzekuak abiatuko dira, aurten, nundik? Ba, irteria eta elmugia toki berdinean ditu jarritxa. Gila zubixan izango dira, bai lasterketako irtera eta elmugia, eta bai andaina herriko ikua be, bertan izango dira. Baina ibilbidea desberdinak, ez da? Ba, bai, pixka bai, azkenean urban traia junz, esango du, laburtziaren, ba, junzan urtian amaitxu zan bezala ziko da, azkenengo bi goerak, ba, lehenengoak ingo itxue, eta andaina herrikoia, ba, guzti zaldatuko da. Ba, azkenian, aurten ez da egongo trafiko mosketarik andaina herrikoian, osea, ba, amabosteroan kabero, marraskio tur eta beste kintza batzuk moduan trafikua egongoa herrixan ziar, eta arabi biharko dugu, ba, bertan ditugun, ba, espaloia eta zebra bidiak eta bar, eta horrek baliatu dozku, ba, beste ibilbide bat itxera, ba, ikutuko itxugu herriko punta danak, ez dugu errepikauko bi aldiz ezer, ez eskailera bat ez herriko gune bat, eta tartian, ba, bueno, aurreratzera noia, San Martzial, ba, ikutuko dugula, ozak, bueno, ba, 6 kilometro barruan gauza asko ingo ditxue parte hartzaile, kandaia herrikoian. Hortaz, bueno, sorpresa eta guzti, ibilbideetan, eta gero bukaeran be, sorpresak izango ditugu, Juan Zaurtia moruan? Ba, ba, bueno, zosketa bat obeste ukiko dugu, osea, que amaitxu hostian bai, bai lasterketia eta bai andain herrikoia, ba, parte hartzaiek txintxo, mesedez, utzi dorsal berrera bilgarrixak, utzi zuen baso berrera bilgarrixak bebai mai gainetan, eta pazientzia bizka batekin, ba, ego zaitxia atento, ba, zosketetan, haber, suertatuak izaten zarien ez ikusteko. Azken mesuren bat hor dudamudan dabilen horrendako? Ba, merezi dagoela esperientzia bizitzia. Nik uste hot, ba, neizta urtean behin izan, ba, dorsala jarri eta beste lagun mordo batekin esperientzia berri bat bizitzeko, ba, aukeria dakagula eta animatzia besterik ez dakat. Ba, Jokin Martinez, Olaruzain mugituz, topaguneko kidea. Eskerrik asko? Ba, zuri, Ubane. Agur. Agur.